Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 9. atalera, 145. atala, eta astero Gamerauntziaren Twitch kanalian gare, astelenean, bosterdietan hau zuzenean grabatzen. Ostian, naiz irratian, asteartero gaueko 12etan entzuteko aukera izango dozue, eta bukatzeko, noski, ohiko plataformetan, bai bideo zein audioa entzuteko ero ikusteko aukera izango dozue. Gamerauntzia, Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko dozue guri buruzko informazio guztia, albisteak, analiziak, euskerazko jokuen zerrenda eta besteen bat gauza. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare, Aritz eta Lander. Haupa, Aritz, zer moduz? Haupa, txaldeon, ondo. Ja neuko mentalidadea sartzen. Bai, hori boliki. Hoi da. Eta Lander. Haupa, bai, arratsaldeon. Nire kasuen igual justo kontrako, Gaur goizien kanpotik ibinazla eguraldi honagaz, soinuko negueri iesen gurien, ez? Bai, ez da, eguneko bitxartetan onjokan epel nabari da. Bai. Onjokan ez da iritsi Gustara goten. negutasun hori. Bai, eta euririk ere ez du ia egiten, oso arraroan hau ezken baterako. Bai. Gero iluntzean freskatzen. freskatzen. Ze perretxikota jutea gustatzen zait, eta aurten ez dago ez da. Bai, Euririk ez egiten, jai dago. Karo. Ja, iritsiko da. Bestela gaztaina batzera, onjokan zeu ongo da. Bueno, nik uste dut, perrentxikoak eta gaztainan laga, eta igual, kareta da asingo, ez? Hori da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Igual hobeto azten bagaraz, betiko moduen hilabete barrezegaz bideojokuen estrenaldi zen agenti ateratzeko uni heldu da, eta askotan saio honek oso luze jote jakuz, eta azte guden porari ukitzen gero albiste danak edo bideojoku danak errepasetako. Eta ingon hori apurbete laburtun jogule, zerrendi estrenaldi zena, egiz izan azaroa nahiko potente dator. Egiz da aurreko hilabeteetan bideojokuen sekulako zaparradi jaso gendule, ezta? Eta moten debela datosen astiek apurbet lasai zauek edo izango dizela. Alan da be, indi asko dator, gero bestelako joku handi batzuk bai, Baina batez be indi zen aldetik
estreinaldi potentik ikusko dugu zurti bukatu horretik, azaroko hilabete honetan. Baina igual, lehenengoa, ez da horren indizet, tartin kokatu lekela esan leke, Saritz, Segan eta gero Sports Interaktiben arteko elkarlantxue, baina, bueno, nahiko interesgarria dator lehenengo estreinaldize. Bai, ze lehengortean justu urte hartako edizioa gelditu zuten eta adierazi zuten ez zegoela nahiko kalitatean. Eta, bueno, aurtengo utziko zutela, eta azkenean Football Manager 26 aterako da. Berau izango da PC, PlayStation 5, Xbox Series, Android, iOS konsoletarako, orain azaro lauan aterako dana. Eta Switch konsoletarako berriz abenduan aterako da. Berrikuntza gisa, pixkat aurreko urtean usteta iziala, ez da, motor grafikoa edo zerbait ikutzen ari ziela, eta horrek epixet atzeratu ziela, baino entzun dudanez, berrikuntza handiena da FIFAren lizentzia lortu dutela. Beraz, nahiko pozgarria da, horrelako jolaz oso komplexua da, gehiago parte estrategia administrazioa futbol ekipo atena eta gauza emateituna eta ez eusatea futbola taldeen lizentziak pena bazan, baina bueno, orain ja FIFAren lizentzia auka, beraz guztia ofiziala. Eta gainera entzun detenez, emakumezkoen futbola ez dakiz puntutainako sakontasunak gine, baina izango gula bere baitan, beraz hori ere albiste pozgarria. Honek, jolas honen zaleek zeurazki oso gustora egongo dira, ikusi beharkoa jolasa nola ateratzen den, baina, itxura ona aukazira baten, eta ero esan detena, lizentziak puntu extra hori emango dio. Baina lizentzian kontu honek gauzak gogoratu zindan aurrekoan, Gemerauntziako Telegram taldean jarri nuenean, badakizute orain dela urte batzuk arte FIFAren jolasa eak egiten zuen, eta ero orain 2 urteaz izan IAFC Sports Club egiten. Eta aipatu zen, FIFA aterako zula jolas berri bat beste estudio batekin, baina haren berriz ez dakigu zer, ez? Ez dut uste, ez dakitz benetan be inogaz akordizo bat ibiltzekoetan ibiziren. Igual hau ikusit ez lan Football Managereri emondotxe esan baimenak eta lizentzizek. Igual asmoa hoin da ordantxeta bene edonontzat edo akordizo baitzen da bene edonontzat esklusibitatea ez izatea. Hori da, ez oinartien batek dukitzen da beste danak taldik eta izenak eta asmatzen biesan. Igual hori ikusitzaldatuko da, eta nahi da benak ordantxi edo sozer adosti FIFA gaz, eta listo. Honen nahi zego santan ontsa suposatzeot. Ze oinartien Football Managerrek ez, modak eta komunitatek iniko edukizekaz bai hazen duen jokatu benetako izenakaz, eta ekipazioakaz ez, kamisetak eta honedanak aldatute. Baina, azken nintan ontzat da hobiena benetako taldeak jokatu ezetik, eta listo, batez begero emakumezkoan ligak eta sartzen bada bezan benetakoak ez, FIFA arlokoak. Gehi gero atzien, motu komunitatiek lanien jarraitu alizeti eta guzagitza baldatzen jarraitzi hori, dana itxelda da azken pinean. Bai, guztizadoz hori, zeleno, bai Football Managerren zein eSports, eFootball lehenago Pro Evolution Soccer zana, azken finean modak ibili behar izaten zinuzen benetako ekipun izena, kamisetak eta bar jartzeko. Hori zabaltzen badute, pozgarria. Alare FIFA erakundeak, kendu bazion, bazion berritu, diro asko eskatzen ziolako eari, kolpe harra hartuko zuen, porque dirutza milioi pila bat galduko zituen. Baina, oso gribia danak, askotan hori gertatzen da. Eskatzen bien aztakiri bezan, komente gendu, nenaz gogoratzen oin, baina, milioiek eta milioiek nenaz gogoratzen zemazan, pasada bat, buruen sartu ezin atxun zifra horitako bat zen, FIFAk eari eskatze dutxona. Hori. Bai, orduan, betxete Football Managerren bertino barri honegaz, postekoa, Unity gaz egingo dabe, 26garrena, eurrekoa be 25 horregaz eitzeko asmoa aukibien, azkenien gauzak berandutu eta okertu ziren, eta kaleratu bari geratu zen, orduan espero dugu urtebeteko epe honegaz gauzak ondo eitzeko tarti eukin izena, eta horretaz aparte modan aipatute. Unity izen da garapen motore bat, tresna pila dako zen arraldatzeko, jentiko ondo zagutzen da bena, zentzu horretan gauza interesgarrezek ikusteko aukeri egongo da komunitaten aldetik, aber zituen bat horren. Nina olako jokuen sali, baina bere
nitxo barruen bere ingerradeki, egiz esan, milioiek eta milioiek saltzen da joku honek, orduan, atzien badau talde edo komunidade desentia. Hori da. Ba, futbola atzien itxitze, azaroaren 6 ze egun horretan Zeldan, The Legend of Zeldan, atal barriet urteko da. Ez saga nagusikoa, baina bai Hyrule Warriors azpizagakoa. Age of Imprisonment deitzen da atala jasoko dugu. Hau da, Tears of the Kingdomen historizoan girotzen dan musou bideojoku izango dana. Orduen, Nintendo Koeitek mogaz batu da barriro, musou estiloko bideojoku hau etxeko. Uste dela saio pare bat komentean duen, ez? Tears of Metal jokuri buruz bile ginen, Next Festan probene bala. Zala musou roguelike moduko bat, aipatzen gendun, ez dala gure genero gogokonetarikoa, baina egize da Hyrule Warriorsek, batez be azkenengo bizek, ez? Breath of the Wilden eta jatorren honek Tears of the Kingdomen girotute dausenak. Beste lan gehigarri bat ezen dabela, justo Zeldan joku honetako atal grafikoa, historizoa hartunde, eta horren ganien musou joku nahiko erakargarri zen eraikitze. Kasu honetan, Zeldan iraganeko, Zelda Princessiek Tears of the Kingdomen iraganera bidaiatzen man, eta bertan azaltzen jaguna buruz eitzen ban, baina ez oso sakon edo, azken finen puntuik garrantzitsunak akoak kotetan jaku zen, baina hor historizo hori aprobetxeta eta barretxasun batxu sartunde, eratu dabe Age of Imprisonment honen historizoa. Orduen Zelda bera idatuko dugu, baina baitxe beste heroi batzuk be, ezagutzen gendu zen jakintxuek izango zirenak, ez? Tears of the Kingdomen agertzen ziren baten batzuk, horrek azbe beste pertsonaia barri batzuk agertuko dira, adibidez, Linken itxurideko nolako robot moduko bat ageriaku. Eta horrekaz batera, eundaka Arerison kontra bilko gara guduzela izetan, eraso berezizi botuten, sekulako sarraskiek eragitzen. Eta orokorrien, hori, betiko enten dugu, nahiz eta zen gure generorik gustuko nabez, neko txura politzedeko, eta nabari da arrakastatu dizela, zen Nintendo bestela espan mantenduko olako elkarlana koektek mogaz. Hirugarren Hyrule Warriors da, eurretik be Fire Emblemen Warriors bat begaratute dekie, orduen, hemen nahiko gauza potenti ikustetan dizela ikusileik. Landar, Linkekin berakin jolastu izaten duzu? Normalin bai. Baina, kasu honetan, iraganeko bidaiz edal Tears of the Kingdomera jolastu da benak, ulertuko dabe, Link ez dau bertan. Seguro agertuko dela moduen batera bestera, bestela roboto negaz, patutenagaz konformatu birko gara, baina, seguru, DLC moduen, bai, eta bestela be, igual, pertsonaia sekretuen hartin edo agertuko da Link. Kurioso izan oletzatke, sartuko lukete mekanika Tears of nola zan? Guztizaztu. Of the Kingdomekoa, bai. Hori, Tears of the Kingdomekoa. Ibilgaiok eta eraikitzea bazen euken, hor YouTubeen bideo espektakularra haude jendeak ditun, ez da gitea, tankeak edo zer deitu. Horrelako ezartzea museurako ez da gize puntutan horrez izan olitzateken, baina, Badeko sozer horrena, ikusileik, bai, eraikitze sistematxu simpliagoa da, bela, ez suposatzen ez dizela alduko maia berera, naiz eta grafikoak eta partekatu azkenien garapen motori bera desberdin izango dela suposatzen, orduan euren muga duko da, ez? Baina, aukeraren bat edo beste bada, hor ikusten dabe bai, gero inbokazioak eta antzeko sistema bat dauela zure baliabideek edo materialak atarateko unien, orduan, sozer egongo da, naiz eta simplifikatut egon. Igual ez da nahi da, hori, sauran 6 estrretan dela bai, baina Switch biko esklusiboa da Hyrule Warriors Age of Imprisonment. Zentzua duka, Nintendo. Bai, ezkenierako bienatara euro kontrolarako bai, baina egize da musou honek nahiko exigentik izaten dizela rendimentu aldetik, da orduen esan da esango bien, ala besteri parik. Switch birako, lan eskara arduratu bierrez, frame rate gaitzik eta listo. Bueno, urrengo jokua Windswept izango zen, eta Windswept hau joan zen astean komentatu ginuen baita programan. Kasu honetan, hau bai irtengo da, PC, PlayStation 5, Switch eta Xbox Series erako. Hau azaruan 11an irtengo da. Eta, Waterfall Studiokoek egin daben Donkey Kong Country klasikoaren estiloko joku bat da, oso koloretsua, pixel art potentiakin, eta oso dinamikoa, ez? Uste dute grisekin be konparatzen zinuala, Lander joan zan hastian.
Eta, bueno, hor daukagu, ahate bat izango da gure pertsonaia nagusia, eta oskol dortoka bat be eramango dugu, eta, bueno, hori be askotan Marioren mekanika klasikoa bezala, ez, jaurtitzen eta ebiliko gabaita, eta, nahiko divertigarria, eta dinamikoa emoten dago azken finean. Gainera, ezaugarri oso potente badauka guretzat, ez? Horren bestetan aipatzea eragiten dozkuna, eta izango zen, ofizialki euskeraz merkaturatuko dan jokua izango da, plataforma hauek guztietan, Winswept, eta Ibai Oiangurenek egindaben itzulpen hau, hori, ofizialki etorriko da. Orduan, kontsoletan zein PC-an, gure hizkuntzan jokatzeko aukera izango dugu. Orduan, estilo honetako erronkak gustatzen jatzuen horre, aukera ezin hobia daukazue, euskeraz jolasteko, olako gauza txukun bat, ez? Bai, nik izango neke bentsete indizetan, normalain, bide plataformak topera biltzen dira, ez? Asko ikusi dugu zelako adibide asko jaso dugu azken urte luzietan, baina Winswept honek neko txera politzeko, Euskeraz egoti esat, nik komentenoan, denboren bat probetako gogoak azibilintzera, azken izan jauzi, baina azikera batetik erakarri dozten, eta puntutxu honegaz, gehigarri honegaz, bai jolastu birkoaz, berandutxu bai jokatu neban demoan, eta asko guztiaten, da joku horretarikoan nun. Naiz eta proposamena bera premisie simplia dela moten daben, gozapila dekoz, gero plataformeo mekanika eta erronka sailtxuk dekoz, horren justo da nire joku motia, eta orduen, barriro, eskerrik asko Ibai, olako joku txukun bet euskeratziarren, eta galera, ofizialki egotie lortziarren. Hori da. Bale, hau atzin izten dugu, pasan aztien komentegan dulegan da Winswepten itxulpenan kontutxuek, baina barriro futbolera itxuliko gara. Kasu honetan, saga aldiberien mitiko eta berezi batengana. Ze Inazuma Elevenen atal bereze jasoko dugu, okerespana bilen azkena 2013 urtien heldu zen Nintendo 3DS-erako. Berez, Nintendo DS originalien hasi zen manganime futbol saga nahiko arrakastatxu bet da, Inazuma Eleven. Miliek eta miliek saldu bazen, bere anime, filmiek, danetarik eukiban garai hartan, egiz izan, eta uste dute, iriztezen arrape, baina garai hartako gaztieri neko gorreldu dutxien, saga honeri, Level 5-en sagatxu honeri. Eta azkenik, atal barreze jasoko dugu, Inazuma Eleven Victory Road deitzen da, azaroren 13 esterneko da PC-en eta kontsola nagusi danatan, PlayStation, Nintendo eta Xbox kontsolatan. Eta proposatzen duzkune da, orokorrien joku zar harretan, Nintendo DS eta 3DS-eko joku zarretan ikusten gendunen, formula eguneratue. Hau da, gure futbol taldi osatu bihurko dugu JRPG mekanikakaz, 2004 futbol jokalari errekrutatzeko aukeri aipatzen da prentsa gaur ofizialien, suposatzen asko errepikatutu egongo ezela eta holan, baina bakotxa bere estatistikakaz, ikesi aldabezan mugimenduekaz eta tiro berezik aztalakoakaz. Eta eurukaz batera, historizo kanpaina sakon baten ibilko gara, partiduetan jokatzen, partiduek denbora realen izango dire, baina JRPG mekanika horretuko dabez, ikesi dabezan mugimenduek erabiltzeko aukeriegaz. Eta egiz izan, salto handize, sagientzat, horren beste denbora desagertute bilostien, plataforma nagusizentzako joku handi bete ukitzien nahiko esanguratxo da. Eta, egize da, igual ez tabela horren besteko bombo haukin oinartien, Level 5-en aurkezpenetan eta beti agertu izen da, baina suposatzeot, joku ondo urten ezkero, jente pila harrapeko da bela, barriro, ez? Hemen esale talde potenti eukileeke atzien egiz esan. Kuriosoa da, ze antzerako futbol jolastik ez dago inolaz, Gen ez dauden jolasatia arkade estilora, bat atera zuten hoen dela ez asko pixat gogoratzen zuna Rocket League bezalako lako kanpo itxiki. Sifun garatzaien adinozu, ez? Hori da. Baina, urare futbola zan, ez zaukan historia hori, kampainarik ez zaukan, eta aspektu RPG hori ez tale. Kurioso da, ikusi harkoa, Lander, zuk izan zuna bat, garai batetan jende asko engantxatu zana saga honeta, ea zenbait mantentzen dian, eta zenbait berri juntatzen, etortzen dian. Ze, esan zuna, 2013an azkeneko jolaza izan da, hainbeste egonda, azkenean beti galdu egiten duzu pixkat indar hori.
hortaz. Bai, aldi berien, esango neken manganimin munduek inoz baino injerga izadekola, ez? Justo untxe gabiz ikusten be bai, filme handizek eta amengo sinematera altzen da bizela, ontsi Jason estrene da, Kimetsu no Yaiban filmiek be estrenetan izen dire sinematan. Orduen, zentsu horretan, inoz baino publiko zabalago edeki, joku honegaz jenti irakartzeko, futbola da, bai ala bai, jenti irakarriko da bela. Osake, pentsera jot, hori, diotena, jokuek kalitate maila onargarri bet ekon bitxartien, itxurona dekola, ez dugu sartun zerrenda honetan itxurezkasa dekolako, aldabela pete bastante, ez? Futbol salien, zein manganime salien inguruen ikusko dugu. Eta publiko zabalari daukan jolas batei daukionez, urrengo jolasa izango dugu, ze Call of Dutyren Black Ops 7, ja inkreblea 7-garrenean jutea. Azaroga malauan estrenatuko da, PC, PlayStation 5 eta Xbox Seriesetarako, baino baita ere, eta huarri gara irutu zaidana, aurreko generazioko PlayStation 4 eta Xbox One-erako, jada 13 urte dauzkaten konsoletarako. Eta, bere garaian trailer atera zutenean, ez da, eiruan zan edo, kritika pila bat izan zituen. Hori da, gaina lander, bilokai ginean Xboxeko konferentzian, eta azkena erakutsi zuten hau zen, azinan pentsatu denun, halako etorkizun bat jarreta, Titanfall, halako zerbait izan otezaken, eta ero Call of Dutya zen. Ez dakigu. Niri ja guztiz kanpo harrapeta da. Segurunik ez da zingo lehengo biderra olako bidizokaz da bizena Call of Duty baten, baina ni ja nau total kanpoa. Porque ikusten dira gauzatzuk lurra gero itzen da, gehiago maten du Titanfall batena, eta mundua... Edo kontrol bat. Hori hau, kontrol batena kasi, Call of Duty batena baino. Ikusi harko da, gero divertik, asko salduko dula, hori bai ezkotzat jo, ze Call of Duty izena bakarrik zenbat zaltzen duen. Gero ona agezki aterakoan, ikusi harko da. Azken urteetan, bereziki ondo ez da ateratzen ari. Baina, noiz da. Egia esan, Black Ops 2 esan honakin, ia gehiago... Garria justo, Black Ops zarrak eukitzimen kutsu espioitzana eta historia alternatiboa, esango dugu, eta gauzak apurruet violenta hauek, gogorra hauek, latza hauek, eta hau ikuste zuta, eta beste unibertsoa da, esteko antzik inundik inera, bez. Gauza interesgarri bat bai sartun dabe, Black Ops 7 honetan, eta da, kanpaine bera, jolastu zein kesu bakarrik, edo kooperatiboan beste 3 pertsona gaz batera, orduen. Halo, jarratxaiek arrapetako nahiko aukera politzea, definen, kanpaina kooperatiboak beti jente pilera gartzen dabe, bat ez be, multijokalari bideratuta dauen saga baten, ez Call of Duty beti egon da, bai multijokalari lehiakorrera, bai zombizetara bideratuta, eta hori kanpainara eruti ebe, nahiko ondo urteko jakila, pentsena jot. Kanpaina ondo dauen, bitxartien, klaro. Hori bai, Steamen beste 80 eurotxo. Bai, hori... Eta jokoak etaratzen ditzen erritmoan, ustez aukeratzen joan behar da. Bai. Eta shooter batetik bestera, ezain arrezkaztatzua Call of Duty bezala, baina urte pila bazamazkina early accessean, bertan honei ordu asko sartu izkiot nik, Escape from Tarkov. 1.0 bertzioa aterako da azkena erako, izugarri urte pila pasaitu early access moduan. PC-erako esklusiba izango da, azarok 15 aterako ana, eta ikusi beharko da nola aterakoan, ze oendik noizean behin subreddit, uste subredditera zean nagola, suskribituta edo arpidetuta nagola, Tarkoveko da, eta zerbait kexa batzuk entzun nitun, jendean asko ez nuen segitu, baina ikusi beharkoa nola ateratzen dan, bere garaian indako promesan ikustet ez dutela mantenduko, ze Tarkovek dauzkalako, ez dakitzen mazan horrekin, 10 bat mapa diela, nahiko handia dia, baina ez da mundu ireki bat esatekoa, eta bere garaian zein zuten. Prometitu zuten mapa guztiak juntatuko ziala eta mapa bakarra izango zala. Karo hori iztu inolaz ere aguantatzen motor grafikoa guzti hori, zeleno zenbait mapatan sufritzen badu, guztia batzea ezin izango litzateke.
Niretzat, jolas oso divertigarria da, asko sufritu ardezuna, ze oso gogorra da. Exageratua da daukan detaile maila alde danetatik. Bai, visualkire detaile handia dauka, baina mekanika aldetik eta oso handia. Zeltasuna handia baita ere, gero online multiplayerrean ibiltzea horrek zeltasuna handia gehitzaizu, eta ero PvE-an, baita onlinean ere badao PvE-a, hau da CPU-aren kontra, IA-aren kontra ibiltzen ziana. Baita modu bat badago esklusiboa nahi gehien gustatu zaidana, IA-ri esklusiboki ibiltzea. Eta horrek oso erronka handia dauka, ze IA bat dago, kasi laserra dia, konturatzeako ja hilda zaude askotan. Hortaz, ikusi beharko da nola ateratzen dan, eta hori baino garrantzitsua nola emango dioten jarraipena jolasari baina atera ostean, ze bere garaian DLC-ak anuntziatu zituzten, jendeak ja ordainduta dauzka DLC-ak, ez da Battle Passa ditu dioten, baina bueno, DLC-ak zian bere garaian, eta hori nola garatzen duten, ikusi beharko da. Bai, okerespan abien nagoazan alako ibilbide horri edo roadmapen bat, partxe barrizekaz eta bat puntu zero bertxinoan hostien nengo bienagaz. Nik egizien ez dut askori jarra jo, de hecho ikusi nebanien hile honetan estrenetan dela apurreta purtute jozten, segon etxepetan, hau zer da, joku originala, beste zozer, esan eba jakin ondino ezalagon bat puntu zero bertxinoan, eta estimen hasi nintzen ikusten ez, publizitatea, igual estimera alduko alenengo, edo nik zarakitz, baina ez, benetan da, bat puntu zera untxe kaleratuko dela. Eta, ikusteot, gentie kondino, honi jarratzaile kopuru handitzeko, ez? Escape from Tarkov. Bai. Oso shooter hardkorra da. Kondo arrape duzela. Oso shooter hardkorra da, baina hardkorren artean oso publiko handia dauka, Hauek, zeura, milioia salduko zituzten, zeura eski. Gero baita ere, txiterrakin arazo handiak egon dia, eta hortik ere igual kopia bat baino gehiago salduko zioten nor bat edo besteri, baina bueno, horretik izan de bat online atzaitela enbeste gustatzen, ze txitarrana arazo larria izan zuten eta etzakiten nola atera aurrera, eta horrek atzera botatzen zaitu, gaina jolas hain progresioa hain zaila dan batetan. Hori galdetu den, hori pixkat erregulatu da, jeitsi da pixkat edo segitzen da bizaten zail-zaila. Ez, igual jarritzen du. Igual esan detena ez, ibiltzen zianean iaren kontrako modu horretan hor errezagoa da, sobre todo hor jolasonek asko penalizatzen zaitu bildurra, ze azken finean, zu partida sartzen zira, partidan hiltzen mazaituzte daukasun ekipazioa galdu egiten dezu. Eta karo, gero ekipazioa dirua kostatzen da, jolaseko dirua, diru reala. Eta beti daukazu bildur hori, giar deitzen zaiona, zu asko ekipatuta jun eta hori galtzearena. Nik uste, iaren kontrako modu hortan ibiltzen, pilaba galtzen dezu, eta baita ikasten dezu munizio opeagoa garestiagoa da nahi biltzen, eta ero ikasten dezu, etzeala intxarra, baizik eta bildur horrek asko mugatzen zintuela. Hortaz, iare kontra ibiltzea errezagoa da, bildur hori kentzeko balio dizu, gero onlinera pasantzea nahi badezu ere. Ez da ditzen da haritz, okerrespan abien, Escape from Tarkov da lehenengo extraction shooter ateratze tiro joku hau ez, beraz izan apurbet generoa fintzen behintzet esango honek, ez? Ezin dizut esan lehenengoa dan bere generoan, porque detai maio hortaren ez iristen, baina bere genero hortan escape shooter horietan handia dana edo bultzada mantziona dudari gabe Tarkov da. Buke insignia, esango dugu. Bai, hori da. Bai, segunotan bagabizik izan bentsuten, adibidez Marathon barriz ez, Bungien aspaldiko jokue barriro prestan da bizena PlayStation aldetik. Edo orain dela gutxi atera baitare Ark Riders. Hori da, Ark Riders gutxe urten dela, eta nahiko bombo hartzen dabil ganera, jarra bastante dabil hartzen. Orduen, justo guntxe gabiz ikusten, olako joku gehitzau, baina niri behintzet generotik datosten adibide bakarra, oinartien, Tarkov da, zalantzari barik. Hori da. Bai. Igual Tarkov itxi eta beste indie politxau batera, ez, Damian? Hobeto? Bueno, politxaua, niri berezia egin jat, Gisa esan, Tarkovek beti haritzo kontatu da, eta gogoa moten da ez ikusteko, baina,
hori beste Ikusteko, zure da, ikusteko, beste ez. bakoitzak. Bai, hori da, oin etorriko nitzake, Four Strike izeneko indie joko batekin. Bueno, Four Strike, ez? Izango esan, etorkizuneko golpea edo, ez? Mhm. Erasoa edo golako zerbait. Eta, ez dakit nola oso ondo nola itzuli, berez, azaroan 17 etortzeko joko bat da, Skeleton Crew Studio egina eta Devolver Digitalek banatzen dau. Eta, bueno, akzioa eta roguelike banatzen, bueno, nahazten ditu, PC zein Switcherako irtengo da, eta kasu honetan, ze dauka berezitzasun bezala? Bueno, puzzle moduko joko bat dala bezan genken, naiz eta hor borrokak ikusi, ez? Ikusten baldin badozue trailera, For Strike. Ze dauka txukuna? Berez, daukala Foresight izeneko teknika bat, dala aurrekuspena, ez? Etorkizunean gertatuko dana ikusteko gaitasuna, orduan, badauka modu bat, non sartzen zu, borroka bakoitzean, sare igual pertsona singuraturik, etxaiak eta ez, trailerin ikusten da bezala, eta egin zeikena da zure buruan bizi borroka hori behin eta berriz. Orduan, sakai prestatzeko borroka hori, ikusteko bakoitzaren mugimentua, zuk egingo dozuna, eta prestatzeko jugada maixu eraso hori ez, egingo dozuna borroka bat gertatuko dana oso askar, baina daukazuna aurrez ja dana pentsatuta nola egin ez, eta orduan bertetzegatu kunfuko borroka ezinezko bat, baina, karo, zure buruan oso garbi daukasuna. Orduan oso berezia, ez? Da, jolasa. Bai, ni demoni bi nintzen da asko harritxo osten egiz izan. Igual pixel harta batzutan guztiate bestatutan ez horren beste, baina bera proposamena ikaragarri iruditu daten. Azkenien, azte zara simpletasunetik ez, zure borrokak behin eta barriro eitzen, argi eta garbi eukin arte zein dan biderik eragin gorrena, baina, klaro, ja, puntu batik aurrera, igual ez duzu bider aurre ikuspen hori, ja, ikuste duzuz, amentiko testak zenbototako txarra, gero atzetik beste datorko da plakaji egingo doztezenak, eta gero beste bat egongo da urrunetik erasotzen da bena, eta ja bat kizuk itxiko gara zerrein, ez, orduen, tita baten etxi dolako borroka ikusgarriz, ino kolperik jobarik, zure tresna guztitzek erabilitze, izan oso txukun, oso proposamen berezizetara kargarrezen dabe Skeleton Crewkoak. Asebetetzea sentituko dozu, ja, hori egiten dozu momentuan. Hori da. Prestakuntza eta gero. Hori zera, eta gero, roguelike, ez, mekanika horrekaz, hainbat bider zepatzen duguzenak, baina nik uste joku honetan oso ondo batozela teknikak ikesten joatie, borroka batzuk aldi berien zaildu, baina errestu bebai, ze eitzen duzunen arabera, igual, kolpe pare baten bukatu zen dana, lortu duzun abilizio horrekaz orduen, horreri bolta bat emoten joatie, aldatzen joatie bilbidea bakotza, asko eskertuko da, gauzetxu beda joku honetan. Hori da. Eta, bueno, hori, komentatzen dozuna albistean, Lander, dagola demo bat, oin momentuan bemartxan dagoena, eta probatzeko aukera dagola, orduan, bueno, aukeratxo bat emoten baldin bat jatze, behitxu. Bai. Ana, nahiko luzetxu da demoa, orduk eta orduk sartzeko moduen zauz. Bai, merezio. Orduan, hori ze, Four Strike PC-erako eta Switch-erako momentuz, pentzen nahi Devolver ratxin egon da gero helduko dizela bai PlayStation-eko eta Xbox-eko bersinak, baina momentuz txiki-txik hasi dire, osak azaroaren 17 honetan ikusko dugu. Beste indie roguelike batera azaltuko dugu, saio honetan pare baten aipatu duguneia, Morsels. Kasu honetan azaroaren 18 zen estreneko da PC-erako, PlayStation 5-erako, Switch-erako eta Xbox Series-erako. Garatzaile furkula da eta argitaletxe Anapurna Interactive, oindela urtetxu bet, entzun gendule horra enbat arazo gazabilena eta bar, baina justo Morsels uste eta desaurretik iragarretxe egon zela ja. Eta kasu honetan da palanka bikoitzeko tiro jokue, Twin Stick Shooterra, The Binding of Isaac edo Enter the Gungeon, Nuclear Throne, alako jokuen ezaugarretxek hartzen da bezan palanka bikoitzeko tiro jokue, eta roguelike mekanikak be batzen deuzena. Alako zagutxu bat izango gara, abilezi berezizek edo karta batzun bitartez beste izaki batzuten bihurtzeko gaitasun edekon zagubet, eta horre helduko dire roguelike mekanika horre. Izaki desberdinetan bilakatute bakotxan abilezizek eta bere tiroak edo saiestiek eta alako gauzak lortuko duguz. Orduan joango gara, estoldatatik lurra salerako bidea eitzen, katu monstro batzun kontra eitzeko helburu egaz. Eta, bueno, bitartien tiro piloa, alako bullet hell estiloko borrokak, geu be evoluzionatzen joango gara tiro biek lortzeko, ikuspegi zinetal batetik piloa guzak saiesten eta guera zoten ibilbirko gara aldi berien, baina bai epatu biorra dekon estetika berezizez
80ko hamarkadan ikusten gendu zen, animazio telesailetako, ez, holako itxura naskagarri, baina aldi berien berezi armagarri bateko Morsesek, eta benetan, bidizioa ikusteko da. Bai, Jokatzeko, bai. Ez dakidan exactamente hori, ez? Zu Ren eta Stimpy eta honei buruz ibiliko, Bai, bai, baina badauka, ez? Hola, osea, oso ondo dibujotako errealitatea, gero, alako, gero majeski kutre batekin ahaztu eta alako rollo zikin bat, bai, izan leike. Bai, gero, egotezan euskeraz beste... Bai, eske beste bat daukan iburuan, bai. Baina ez da hori, ez da Ren eta Stimpy. Real Monster, bai. untxe bilatu dut, baina euskera ez dakizela esan izena, eta horren estetikatxun Real Monsters deitxe esan jatorriz. Eta hori moten igual ez da largota marreko markadeko, igual da gehiago 2000... Bai, berandu txokoa, esango nago. Bai. Baina, bueno, horren estetikatxu badeko. Kasu honetan Morsesek demoa deko, Steamen probeleike okarezpan abien, ez dakitz beste kontsolatarako dauen, baina bai, barrio demo luzetxu bet, joku onda orkesten da bena, osakarek hartzen basa itxio horretiko zuen probetako aukeria. Oso ondo, honekin pasatzen ga Demon Schoolera, Demon School da beste indie proposamen bat, eta hau izango zen azaroan 19 Microsoft Games eta Eastbreed Gamesek taratzen da, ez? Garatzaia eta argitaletxea urren ez urren. Estrategia taktikoko JRPG bat izango litzateke, eta urtengo zen PC, PlayStation 5, PlayStation Lau, Switch, Xbox Series eta Xbox One, azkenean, potentzialdetik ez da horren demandantea izango, baina berez, zain eduki gaituen titulo bat da, pentsatzen dute batez ere Final Fantasy Tactics eta Persona saleak izango diela, kasu honetan gure Lander batez behemen. Hori da. Eta berez, ia eskaleratu bihar zan joku bat zan, baina, hemen daukagu gurekin azaruan, eta zeri buruz daia, ikasle talde anitz bat izango da, honen ardatza, egunerokotasunean bizitzen dituztenak ikusiko ditugu beraienekin batera, eta ikusten da, betiko saskibaloiko partidak, kanpoko, lekuak ero eszenak eta daneti dago, eta gero badauka erroio konversazional bat, aventura konversazional hauen tankera bat, azkenean harremanak kudeatu behar die, ikasi, pentsatzen dut, entzuten duten agaitik pertsonan kutsu handia daukala, hortan rollo fantasia estrategiako borrokak egongo dira momentu baten, eta beste momentu baten izango da sozializatzea eta egunerokotasun hori kudeatzea. Deabruen armadari aurre egiteko lan hartuko dugu, eta orduan hor batez ere borroka horre prestatu beharko ditu jokalariak. Hori da, egunerokotasuneko ekintza horrekaz, klasera jutie, harremanak sortzie, eta gure pertsonaizekin indartzen joango gara, eta gero borrokak, justo eurreko parte hori oso persona da, holako dire, atluzen bideojokuek. Baina gero borrokatan hartzen dena da, estrategia taktiko kutsu hori JRPG bat izen biherrien orduen. Final Fantasy Tacticsen edo Fire Emblem bezartu leke hor, tartien, alako jokuen kutsu hartzen dugu Demon Schoolek. Aspaldik aratu bien demoa, naz gogoratzen igez izango zen, suposatzot, eta ibinitzen probetan asko guztiaten, eta hori ez, horre wishlistien deko zuen jokuen bilakatu zen, baina azkenin atzerapenaka, zorri bildire bueltaka, baina bentset helduko da, zalaren emetxionetan, osak, probetako go asko gazeiz izan. Ia, indi asko txugaz, ibili gara zango nekenik, oin paseko gara Nintendoen hilabeteko estrenaldian dire, justo pasan aztien komente gendule, Kirby Air Riders estreniko da azarako gehizen, Switch bireako esklusiboki. Eta, kasu honetan, ez da Kirby ohiko bideojoku bet, lasterketa joku bategaz etorko da Bola Rossi, Masahiru Sakurai zuzendari zen Bola Rosatxue. Eta, alan dabe, gauza berezitxu egiteko, Mario Karten kutsu ekon arren, arkade lasterketa joku da Air Riders, baina bere mekanika berezitxuek, batez be kontrol aldetik, erungozku automatikoki azaldetzen daben ibilgailuetara igotzen, baina gero kurbak atzerakoan eta balastiri monbirko dutxague, terrapiek eta olako power-upak indartzaileek pisu nabarmena hartzen dabe lasterketatan. Baina horretaz gain,
dekozen joku mota da modalitate desberdinek dire arretiera ekartzen da benak. Batez be City Trial da mitikoena, ze Air Riders da, GameCubeen estrenezan Air Riden jarraipena, eta justo City Trial modalitate honegatik da sagune. Bertan, bueno, biziko dugune da, elako mundu irekiko mapa baten, aldik eta indartzaileek eizen biltzen joan birko gara gu zein beste jokalarizek, batez be multijokalari bideratuta dauen joku mota badalako. Da orduan, gure pertsonaiza hobetzen joango gara, abiadura, abiaduria areagotzen, igual pisue, kurbak hartzeko gaitasune, olako elementuek hobetzen joango gara lortuko dugu zen pegatina antzeko batzun bidez, bidien be olako minijoku gurteko direz, olako 10 minutzuko ustot partida dire berez, minijoku gurtengo dire, beste erronka batzuk eta guzi saltzen joango da, eta denporia gortzen danien, proposatuko dozkuena da, azken erronka handi bet, izan lehike lasterketa bat, izan lehike borroka bat, jokalarizen artien, orduen. Bideratzen dutxu, topera biltzen, aurrera atzera gauzak biltzen eta hobetzen zure ibilgailue, horregaz jokatzen du piloa, gero azkenien olako duelu antibet bizitzeko. Baina gero, esan duten dotaz aparte, lasterketa normala bedekoz Air Ridersek. Eta gizizan, hori pena bat da, Mario Karten urte berien estreneti ez, igual honen itxalpin geratuko da, baina pentsete, jarraitzu bierreko lasterketa joku bedala, izaleke argi eta garbi, ze Sakurai jainkoa da garatzaien artien, eta bere jokuek jarraitzen bierria derrigorrez. Itxura hona dauka, horrekoan aipatu genuna, pena bat, igual ez dio afektatzen, logikoa da baietz Mario Kart urte berdinean tokatzea. Baina, hainbeste itxaron badu jendeak esan zenun GameCubeko garaietatik, nik uste jende horrek, lehen osan duguna ez, Inazumaren hileberen kasuan bezala, jende asko gongo da zaletua, zana GameCubeko jolas hartatik edo zea daukana, bigotzen daukana, eta gutxienez horiek emango diote bultzadatxo bat jolasai. Bai, eta ganera azken urtetan Kirbyk berak pertsonaizak benjerra asko hartun dugu. Orduen, pentsera diote, begira asko errakarek arrozula. Urrengo jolasa ez da estrenaldia, ze azken finean Stalker 2 Heart of Chernobyl jada aterata baitzegoen, baina bai estrenekoz PlayStation 5 jasoko du jolasa hau. Aurretik azken finean PC eta Xbox Seriesetan egon bat da. Azaroko 20an agertuko da PlayStationen, eta PlayStation aukaten jendeak aukera izango dute shooter hain berezi honetan ibiltzeko, nik uste bat bere zitasuna daukala, ambientazio oso berezi daukala, eta historioa nahi bentzapila gustatzen zait unibertso hori. Eta hori, PlayStationekoak ibiltzeko gai izango dira. Entzun dut eta aprobetxatuz baitare, justu aste honetan, Game Passean, zendik Game Passetik bilintzan, Game Passetik ateratzera ote dijoan jolasa. Hortaz, daukaguno, hankabiltzan eta mugitu gaitezke jokoa bukatzeko. Hortaz, jolasa ondo atera da, aktualizazio asko sartu behar esan dizkiote bera daukan All-Life deitzen da gauza bat, ala adimen artifizialak manejatzen du mundua zehar eta gauzak hartatzen dira naiz eta zuk ez interferitu. Halako bizia daukan mundu bat izateko. Bakit mejoratzen jardun digala, ez dakit bere garaiko Stalker lehenengoetako kalitatera iritsi dira, baina Eta gero jolasak ez du hainbesteko impacturik egon, naiz eta grafikoki oso ondo dagoen, eta alde horretatik bai. Baina bestela aurreko Stalkerran ikustet dagoela hor alako parte nostalgia baten eta komunitate oso berezi baten artean eta haren maila ez dula hartuko. Nahi jolasa gustatu zitzaidan historio, ez daukat pasatuta, pero ibili naizena historio aldetik eta ambientazioz eta grafikoki eta bai, gameplaya geratzen zait oso kaskarra. Askotan disparo exageratu sartzen dizkiozu aurkariei, eta ematen du, ez dakit, paintballeko edo airsofteko balak botatzen aizeala. Eta oso horrek pila bat gesten dio. Nik uste hori aurreko Stalkerretan asko sobetu hau zegoela inda, porkibilitan agota baitare.
Uste dut, eguneraketa horreko usako betzen joan dizela, justo gameplay zen eta arman sentipen hori. Ez dakize puntuteraino hobetu da baina bentseta legine eitzen bada bizera, baita alive horretan, ez? Topetan duzule dendari bet bidien, eta hortik ez dakiz maturrutera, igual hile topeta duzu, beste monstro batzuk eraso dut, ez alako guzet. Hori dena uste zaintze joan dizela, nahiz eta gintzen bihin azikera batetik. Baina, badakigu talde ukrainiarra, ukrainiarra nun egondan, zelan ibildan azken urtietan, da, pegola moduen ezin izen dabe, danak kudeatu nahi izen dabe moduen. Dagoen jolasa ateratzea bizizan duten eta bizitzen ari diren egoeran, harri-harria eta dana da. Baina, inok ez da zela pentsatu igual, aurreko stalkerretako mailan dagoen jolas bat dala. Aktualizatuta garrongo grafikotara, eta bar, baina bestek zerbait berezi daukate oso zaila dana errepikatzea. Aurrekoak be, azken finean, moda gaitxik eta komunidadien babes horregaitxik heldu dire dekien estatusera, esango dugu. Baita ere. Claro, horrek denbora eskatzen dizu, hori egiteko. Claro, bai. Eta oin ganera gozak asko aldut dire, grafikoki oso jogu potentia Stalker bi hau. Orduen, igual itxaron inberko dugu PC-en behintzete ikusteko, ez? Lako lanain aldaben jarratzaileek saliek, eta ja aurrekoan parera heltzen dizen, hori lortuta. Jokuko, hilabeteko azkenengo joku egaz goaz, kasu honetan, Euskal etxeko bideo joku bet, Terrifier The Arcade Game, esterniko deu relebo talde bilbotarrak azaroren 20 PC-erako, PlayStation posterako eta Xbox Series-tarako esterniko da. Eta, nik berez, enaz, beldurrezko filmien oso salie, kasu batzuetan badut ez nire, gogoko edo joku edo film kutxun batzuk, baina Terrifier sagien ditzan ez ezagune, baina antzaden ez oso arrakastatxu dan, saga honetan oinarritxute dau bideojokue. Ez da beldurrezko joku bat izango berez, beat'em-up baten aurrein gauz, adibidez, pasagaztia patzen duzen Cadillac Dinosaurs edo Golden Axe, Final Fight, alako jokuen kutsue hartzen daben titulu eda bilbotarrana. Baina aldi berien, adibidez, Scott Pilgrimen bideojokuen estetiki hartun de orduen olako grafiko koloretsuek, odolpilloa, borroka kooperatiboak, agintzen duz Terrifierrek. Nahiko txura politzeko, naiz eta filmiek ez ezagutu jokatzeko gogoan moten dugu, egiz izan. Osak bilbotarrak zelan gautu zen, eta oinarteko maila hori mantentzie lortzen da ben. 6 modalitate desberdin, lau jokalarintzako kooperatiboa, modu lehiakorra kooperatiboak apurdanetarik, behitzet, eduki aldetik ondo torko dala moten dugu, Terrifier hau. Ea sortea daukate jolasarekin, ez dala erreza eta... Bai, eta gainera nahiko nitxoko emoten dago, así que ikusiko dugu, ia zela doian. Eta bukatu eta azaroko estreinaldiekin, beste albiste batera pasatuko ga, eta oraingoan Nintendori buruz ondo hitz egitera nator. Nintendok Animal Crossing New Horizons zendako eguneratze handi bat iragarri dago, 2026-rako. 3.0 adabakia, zein Switch birako bertsioa estreinatuko ditu urtarrilaren 15-an. Orduan, ikusi behar da, gaurkotzea, bi Switch konsoletarako bertsiotara iritsiko da, eta gainera hau izango da musutruk, eduki pila batekin. Eta, ondo Nintendo, ez? Euki dituan loriekin, azken aldian, ez dago gaizki olako gauzatxuak egitea, batez ere, joku honekin, nire ustez joku hau bihurtu da, ez? Nintendoren erdiguneko joku bat baita, beste batzukin batera, baina oso potentea da. Ni eskerrak ni txikiagoa ero gaztitxo garitzanean etxo bala hau, bestela askotan ez, zulo honak, zulo hau be oso sakona dala uste dut, eta ez dakit zuek ibiltu esaten, espero dut ezet, zuegaitik, naiz eta jokuak oso itxura hona daukan. Probatu segura indozuela. Bai. Batez belenengoak, GameCubekoak eta horretan ibilitzen gehizen, gero denpori gazaldu ingiot, baina hau da beste ordu zulo bat, zalantzari parik, eta jente pila arrape da bena, lehen bilinaz irakurtzen da, ustete kainien, 2005ko kainerako 58 milioi saldu bazen atalonek, Switcheko atalak. Bai, eta guztoko jaten ikustia aktiboki zenbat pertsona, ez? 2008-ikona, sobrau. Azteko aldaketak, ez? Ero adabakian datozen eguneratzeak, eta irlako kaian eraikin berri bat aurkituko dugu, izango da hotela, eta kapitanaren familiak kudeatutako hotela honetan,
lortuko duguna da hotel honekin bizilagun berriak irlara erakartzea. Jokalariek hau apaintzen lagunduko dabe, eta altzariak eta bestelakoak kokatuko ditu eta girotze desberdinak emango dute. Orduan, herritar desberdinen arreta erakarriko dabe. Baita, reseti mitikoa itzuliko da irlara, eta honek egingo dabena da, gu baldin bagabiz kokaleku desberdinak aldatzeko nahian edo, honek resetatu egingo ditu. Eta orduan, utxetik apaintzen eta sortzen hasteko, asko errazago egingo dozku. Hau ezagutzen dozen entzat, reseti hau bera pertsonaia bat da jokuaren barruan. Hori da Sator moduko bat, bertsio originalien GameCubekoan resetetxi sartu batxe izan, ez? Eta denporeaz joku barrizetan, beste ekinkizun edo lan batzuk emondotxe ez, baina beti girotxe horregaz izango du, ez? Horren inguru. Ideia txukuna, ez da. Hirugarrenek, Lunaren ametsen mundu berrian barnera gaitezke, azkenean nahi bezala antolatu eta berregituratzeko hiru irla berri eskainiko dozku, ametsen ero mundu oniriko honetan. Orduan, bukatzeko, objektuen mugabe, igo dabe 5.000-tik 9.000-ra, biltegiratzea areagotuz, orduan pentsatu ez, 9.000 objektu, eta tresna berri hauen artean, egongo da Nintendoren kontsola sarrak erabiltzeko aukera, eta hauekin, Nintendo Switch Online zerbitzuko hainbat klasikotan jokatzeko aukera egongo da, baldin eta arpidetunak baldin bagara. Hori da. Bueno. Neko politxos azkenien emotutxa aukeri lortzeko NES klasiko bat, Nintendo 94 bat ez dakiz ez, etxia epantzeko, hori gentiri salien asko guzti jakina, baina baitxe jokatzeko bai, ez? Euren jokutan jokatzeko aukera bilmotu dutxue, Animal Crossingen barruan, osake, txugun elegante. Bai. Elkarlanak eta kolaborazioak iragarri ditue Nintendotik, eta Zelda zein Splatoon amiibo figurak erabili leizkegu, jantzi eta altzari desberdin berriak eskuratzeko. Eta baita Legoko objektuak ere gehituko omen die. Gogoratzen dozuen bezala eta komentatu dugun bezala, 2020 urtean estrenatu zen Animal Crossing New Horizons Switch originalian, eta kriston arrakasta eukizaban, egia da, justo argitaratu zen datetan COVID-ean eta konfinamentuan sartuta gendela, bete-betian, eta joku ezin hobia esan, ez, orduak sartzeko, eta pixkat realitatetik pixkat off egiteko, eta ordutik ona edu berri asko jaso ditu. Bota, lasai. Ez hori, justo dekon girotxe alai horregaz, beste lagun batzuen irlak bizitatzeko aukerie, zan joku perfektoa egun horretarako. Eta gainera Switchare zan konsola bat etzeukena limitaziorik estokajean, beraz, jendeak ara jotzen zuen, merkea zan gainera, hortaz, tokatu zitzaizkion izar guztia, alineatu zitzaizkion planeta guztiak, gero jolazare ondo dago, mundu guztiak izaten duta, beraz, dana juntatzen zaizunean, win-win. Win-win. Hori da. Eta, doako gaurkotzeari, esan bezala Nintendo Switch B kontsolako bertsio berezitu bat egingo da baita urtarrilaren 15 horretan. Hau da, adabakia eta bertsio berri hau irtengo die. Gaiuaren indarrari esker, areagotutako bereizmena egongo da, aldibereko jokalari gehiago, 8-tik 12 igoko die jokalari kopuru maksimoa, eta kamera play euskarria aipatzen dira bideoan baita. Baita megafonoarekin batera, ahots deiak egiteko aukera, pentsatzen dut hau ez, izango dela mikrofonotik edo, norberaren ahotsarekin egiteko aukera. Eta gero, funtzio bat, tanok garena desidatzen ikusteko, ez, Nintendo Switch bian, eta izango da, Joy-Con agintien xagu modu hori ikusiko da, ze, etxeak apaintzeko prozesu horretan, xagu Joy-Con hori xagu moduan ipini eta askoz askarrago eta erosoago lan egin ahal izango omen da. Horri be pixkat egurra motia eta martxan ikustia, txukuna izango da. Azkenian da gatxet berrizetako bat, ez, daukana kontsola honek. Bai, eta oinartien gitxi aprobetzetan igual, segiz eta mini-joku Mario Partin eta alako, Metroiden berabiliko da. Baiko zerabilera txuek, nik uste buruen dano deko gune dala, sagu moduen erabiltzi, ez, besterik barik, eta Animal Crossing baten, perfecto bat horrezin jubida. Hori da. Hori, bukatzeko, Animal Crossing New Horizons Switch B Edition ordainpekua izango da,
edizio fisiko bat izango dau, baina originala erositza daukaten pertsonek, formatu digitalian 5 eurotan erosteko aukera dauke gaurkotze hori. Orduan, bueno, ez dago bape gaizki, ez? Nintendo izeteko Ez daukanak oso raro erosita. eta nada. Hori da. Ez que Nintendo gaz ez dakizu nun diatoz. Ez. Nintendoekin tala ditue, basenen jokuen adaptazioak Nintendo Switch bira, ez da gita €10 ziren, eta oin egiten dutze, eguneraketa gauza berriak sartu, saltzen da berri bat Switch bian, eta badaukazu, venga, ematen dutzu €5. Osa, fenomeno, baina ze pizka zorua da, zeren estrategia, ero da, igual, horrekoan esan zeben hola sala, hola egin zeben, esan zebelako, eta oin da biz pizkate hori gozatu nahian edo, ez dakit. Jo, ez dakit, oza, nire adibidez, eldu zanien kontsola barriz eta Zeldan txat, Breath of the Wilden txat, eta Tears of the Kingdomen txat, iragarri biezenien eguneratzi, zagoratzot, nahiko gartzi zela. Ni untxe datuz €20 zela, zine izango gole €20, baina... Teknika dauka buruan, baina igual gehiago. Amar baino gehiago zian, nire guztaz, Eta aspan ez ebez gehiago, bereizmin hobie, FPS hobiek eta baina gero txorraita pare bat ziren. Nik uste da Animal Crossing honek azkenien objektu eta gauzatxu berritxu danakaz batera, gauzat esentia hauetzen dela barriro jokatziko gogoak emotu etxuzela, kontsola barri izango dugu, ze bestigaz, Osa, esan haitzakize barriro gueltetako gehiago horrein dute, hemen nik izango dut baietz. Baina, Nintendo hori, ez dakiz nun diatu zen. Batzutan gauzak superrondo ditzen dabez, eta doako egunerak eta handi bategaz datoz jenti superposik izteko. Gero beste batzuk ez dara zaipatzen, ze oinartien egon dire ez egunerak eta kesa dabakizek, baina Nintendo Switch bizen, Switch originaleko jokuek mugitu eskero, ezer berezirik egin barik, zerrizale barik eta azer barik. Osa, ikusi duguz, hobekuntza batzuk, grafikoki edo framerate aldetik eta holan, Nintendok ize ez da bezenak aipatu, ez dago ninugu aipamenik, eta oineko jarratzen dago horretan, uste dut oin dela egun pare bat edo, igual Mario Wonder rentzatzen, nahi gogaratzen zer rentzatzen, igual ez Mario Wonder, baina beste jokure matentzako olako egunerak eta bat atara bien, ize abize barik, eta hain zu, oza, batzutan gauzak ondo itxi dozuz, baina ez zazu inungo oi hartzunik emoten, eta gero datoz salako ordainpeko eduki kutre bateaz, eta iragartzen dabe leku da dati da, inizu, inkontrakoa, zein hori. Nintendo, ez dira barik, ez zu lertzen. Opa diot, lehen aurreko hainbeteko exitoa zeukitzea, ez aspektu txarratik, baizik eta aurrekoan exitoa etorriko zalako pandemia bat egon zalako, eta ez dut, nik uste dinok ez dula nahi esperientzia hori errepikatu. Baina, polita jakiteat Nintendo batzutan bakila zea hori iten. Portatzen bakila, €5 aktualizazio hon bat, eduki gehigarriekin, eta beira. Nik uste hau da lan Nintendo jarraitu behar duen bidea. Azkenengo albisteai daukionez pixkat aldatzen dugu eta etxera itzultzen gea, ze azken finean jada 8. urtez gauzatuko baita jokoteknia, gogoratu. Gemerauntzia elkarteak eta Azkue Fundazioak elkarlanean antolatzen duten halako bideo-jokoen euskal jardunaldia dela. Gaur bertan, azaroak 3 goizean eman da ezaguteratzera publikoki aurtengo jokoteknia. Bertako edukiare bai, badakizuen bezala, bideo-jokoen alor eta esparru ezberdinei eduko zaie Euskal Herriko ikuspegitik eta euskaratik noski. Eta, amendik 2 astetarako asteukaran izango dugu, azaroak 15 Bilbon, Azkue Fundazioaren Euskararen etxean izango da, eta bertan, hainbat gehi jorratuko dira, adibidez, Indui Estudioen egoera, lokalizazio prozesuak, 3 dimentsioak bideo-jokoetan, eta arteari, zein rol jokoek ere daukaten importantzia bideo-jokoetan. Hainbat izlari izango ditugu, eta labor nahi dizkizu ekarri hauen deskribapena eta zertaz hitzen duten. Itzaldiari, jokotekniari hasiera emateko hasier garatzena bideo-joko garatzailea izango dugu. Bera, Gaua Games Studioseko garatzailea da, Bilbotarra,
eta berak, estudio horren sorkuntza prozesua eta lehenengo hastapen pauso horietaz hitz egingo digu. Jarraian, Naiara Ordorika izango du gurekin, bera enpresa, just Nintendoatik itziten jardun geha, eta berak Nintendorekin esperientzia daukaz, bertan alde batetik kalitate testeatzaile bezala lana egina baita, eta baita ere lokalizazio produkzioan, eta pixkat bere esperientzia hori kontatzera etorriko zaigu. Hirugarrengoan, pixkat berriz ere oso gaiz aldatuta, baina beti da berazgarria aspektu asko ikustea. Eneko dugu izango dugu, adur azken erronka bideojokoa garatzen ari dena, zaur oraindik ez dagoela amaitu. Ez, oraindik ez. Oraindik ez. Eta, adurrek azken finean egiten duna da rol jokoak, orain Damianek ondo daki, zebera parta idea baita rolariaken taldean, eta, ja elkartea da, ez? Damian, kezkiz bana. Bai, elkartea da. Bai, eta hori, indau rol joko bat lehengo sortu zeban berak Telegramen jolasteko, eta orain eramango dau hori, ja visualki jolastu leiken PC-ko joko batera, ez, principios. Eta, dago inartuta, bai, ikusiko berak esalduko dau, baina Euskal Herri ikusten da fantastiko batean, baina nik uste dut bera historian asko zentratzen da. Orduan ikusiko dugu ze puntutaraino horre innovatzen da ben, baina pentsatzen dut hori, gure hiriburu eta herriak egongo diela bertan, eta ikusiko dugu, ze moduzkoa, itxuraz bentsate, oin hasi jako bai Manol Etxeberria uste dute laguntzen marrazkiekin eta gauza txukun bat irtengo dela ziur nago. Bai, igual aipatu berrena justo, atxustu, komentaba gure Telegram taldien, ez? Itxulapikotik, crowdfunding kampaina abiatzeko asmoa dagoela. Baina azaroak 17tik aurrera uste dut. Hori da. Horren buruzengo esku berroa joko tenian baitze, baina, danok buruen eukitzeko, holako joku beteri, babesamoti importantia da, osea, aukera hori zebe gongo da. Hori da. Itzaldiekin jarraituz, eta azkeneko itzaldia izango da Jon Juarez dizenatzaile ekarriko diguna, berak marrazki gintzai eta animazioai buruz hitz egingo digu. Azken finean, bideojokoen munduan arte kontzeptuala egiteaz eta sormen prozesuaz arduratzen baita, bera. Eta, ikusten dezuten bezala, 4 itzaldiak bideojokoetan zentratuta, baina nahiko aspektu ezberdinetatik izango dira. Azkenik, jokoteknia bera itzaldiekin, jokoteknia berez historikoak izan da bezala amaitzeko, beti bezala izango dugu itzaldia, Euskal Herriko bideojokointza dagoen ikasleak ekarriko ditugu, hainbat eskoletatik, eta bertan gaur egungo egorari eta etorkizunari buruzko hausnarketa bat egingo dugu, eta halako mai borobil bat egingo dugu. Importantea da, informazioa nahi bazute lortu baizlariak, mai borobilean parte hartuko dutenaz, gogoratu jokoteknia.eus web horri aldea daukazutela, bertan, esanten bezala, informazio guztionetaz gain baitare ordutegia izango dezute, beraz, gomendatzen dizuegu ara sartzea, eta planak egiten jun zaitezkete, azaroak 15erako. Eta, aurten berezitasun bezala, askotan familiak etortzen dira, eta aukera nahi diogu eman, edo gehikuntza bat egin jokotekniari, eta etxeko txikienek jokoteknia ere beste erabatetan bizitzeko, egingo duguna da gamergela ekimen bat egingo dugu bertan, goratu, euskal komunitateak itzuli dituen, edo euskaraz itzulita atera diren jolasak probatzeko toki bat izango da, hainbat ordenagailu, switcha, hainbat dispositibo, ez dakit zein izango dian esaktuki, baina hor izango dituzue, jolasa probatzeko, beraz, familian etortzen nahi badezute, zuek helduak itzaldietara joan daitezke, eta adibidez aurrak gamergelan ondo pasatzera, beraz, familiako plana ere bada. Eta aprobetxatu zea amaitzeko, 2021-2022ko itzaldien liburua jada egina dago,
oraindik publikatzeko gutxi faltatua, baina aprotxatuko dugu kontekstu hau, liburu hau plazaratzeko. Lehenik Bizkaiko liburutegietara joango da, eta gero saiatuko gera Gemerauntzia eta beste erakunde batzuen partetik Euskal Herriko beste liburutegira ere joan dadila liburua fizikoki harina izaten. Ze, azken finean, liburu hau digitalki irakurtzen nahi duenantzat pub formatuan musutruk jartzen deu, edo zinen intereserako. Beraz, hori ere aurki izango dezute eskuragarri. Beraz, baik izute, azaroak 15ean, larun bata, goizeko, behatzi... Amarrak laurden gitzitan hori da. Hori da, 10 laurden etxetan gonbidatzen zaituztegu Euskararen etxera. Gainera egun nik uste nahiko aproposa dela, ze gero Euskal selekzioak Palestinaren aurka jokatzen du San Mamesen partida, eta egun borobil bat indezak ez zute. Beraz, animatu, guan izango gara, tamien ez dakit, baina Holandarretan ibai bentsa seguru. Nik ezin jot, gauza potentia gaitik, baina bestela neguko nitzake. Bai, ez, hori badakizue. Familiako malabarak eta beti ez da irtetzen, así que lastima, baina aurten kale. Hori, bestela sarri irekize da. Ikusiko dugu, streamingean jarretzeko aukerari daukaten, baina hori da. Bai, bestela streaming bidez, emango dugu, hostien be YouTubetik, Peertubetik ikusteko aukeri gongo da, etorre ezin dizenentzat, edo ikusi ezin dabenentzat. Orduen bentsete, jokoteknia alik eta geizen edatzen, zabaltzen jarraitzeko dugu. Ni aldetik liburuen konture, Itziar Sorrakin gibenatxeako elkarkidie eskertu, eta zori izin dugu dut, zebera izin da editorial lanak inteusena, danok ibili gara apur betez, itxaldize testuekaz, borrokan, maketazioagaz, baina gehizien bat Itziar arduratu da testu horre transkribatziez, zuzenketa txukunketak etxiez, eta azkenien berari eskerrez, helduko deaku jokotenia honetarako, 8. jokoteniarako bigarren liburu, Eta aurrengorako beha prestetan hasi berko gara, lan politxe egoten datzien, azkenien itxaldi honetan konte dana, dokumentetie, gordetie, garrantzitsu da azkenien gure jardurentzat, eta horri beste buelta bat egoten saiatuko gara. Hori da, gure partetik eskerrak Itziarri, eta jardungo gara urrengo liburua ere prestatzen jada hasiko gara. 24, 25 eta 26ean egiten badeu, espero baietz, haiek joango dianak. Hori da. Bai, printzipioz bai, sarit gero ja ikusiko da, baina printzipioz bai. Gupaezk jotzen dugu. Asmo beti. Oso ondo ekipo, nik uste da betiko bezala lusatu gala, pasatu ga, edizio lana, eta eskerrik asko, entzuten egon zaten guztiei, entzungo dozuen guztioi, eta ikusiko dozuen hoi. Orduan, agur eta datorren astera arte. Hori da. Bai, datorren astera arte.